jaio naiz, eta Bilabona da nire bizitokia. Baina egia esan herrian bada ikaragarri gustatzen zaidan leku bat. Eta hori nire eskola da. Fleming herri eskola. Batzuek diote mundu txikiak direla eskola. Baina nire eskola mundura zabaldu den eskola da. Elkarrekin jartzen garenean hortzadarra osa genezake. Kolore guztiak elkarrekin. Baina badira bi hitz, irakaslei eta gurasoei etxean behin eta berriz entzuten dizkiedana. Nola dira? Bai, aniztasuna eta elkarbizitza. Hasiera batean ez nekien ondo zer ziren, baina orain eskolan nire lagunekin jolastuz ulertu dut zer den. Aniztasuna munduari begira dagoen eta aukeraz beteriko eskola bat garela. Eta elkarbizitza berriz, euskaraz bizi eta denok elkar maitatzen dugun eskola garela. Ze zoriontsua naizen hemen. En el pupitre dibujaban corazones, frases de dolor, sueños de color, como si fueran huellas que se dejan en la nieve, llenas de calor, brillando al sol. Por eso al buscarlas hoy es cuando más cuenta me doy, que juego a ser el niño que era ayer. Bandera hau aniztasunaren eta elkarbizitzaren bandera da. Dela zati bakoitzak kultura bat irudikatzen du, eta gero erabili dugu arigorri bat, eta arigorri hori euskara izango dezake. Nola simbolizatu nahi genuen euskarak kultura ezberdinak josten ditu. Aurre ere pixka bat hori izan zen planteamendua, esatea gure eskolan kolore askotako aurrak daudela eta kultura ezberdinak eta honekin batu egiten ditugula. Eta hientzako oso positiboa izan da, oso politia. Ikusi zutenean egina, izan zen flash bat, Karo, bakoitzak zeon hor bere aldean josten, baina irikitzen genuen, baina dana zeon kapatuta hola. Orduan egina, zabalik ikusi zutenean, ezin izan zen. Kultura anitz guzti horiek batzen dituna euskara da batza. Eta euskararen bidez, integrazio hori egiten du eskolak eta oso aberatsa da, beraientzako noski integratzen laguntzen diogulako, baina beste guztiak guretzako aberastasun. Azken finean egitea da, eskolan orain ematen dena da gizartean emango dana, konbibentzia bat hor eman behar da, elkarbizitza eta hor egun ikuste dut egiten ari dena. Baten ari dena, hor dago, zerretarrak hemen daude eta herrientako parte dira. Eta ikasi behar dute, edo ikasi behar dugu, elkarbizitzen eta errespetatzen eta hori eta hortan oso eskolan ematen da hori. Eta gero, oso aberazgarria da, nik pentsat Bilabonan ikusten detenean Nigeriako aurrak eta ez dakit nunguak eta hien artean euskaraz hitz egiten eta harremantzen. Beraien harrera oso ona izan da, jaialdi hau prestatzen ari ginen bitartean, beraiekin bileratxo batzuk eduki ditugu eta oso harrera ona izan da, beraiek oso pozik. Prest denerako. Baitala urte kolore guztiak elkartetik latzen hasi ginela elkarbizitzan inguruko festa hau eta pixkat aldarrikatzen zen kultura desberdinak genuen Flemingen eta ia horri guztan genuen kriston harrera zehola, bai eskolako jendean partetik eta erdiko jendean. Eta horretik gehioa funda eta urte eraki genuen punto bat edo ematea festatxo horri eta kalekira sortu eta protagonistak azken finean ere beraiek izatea, erakusteko beraiek zer duten. Kalekira inbar genuen ez genekin zera izan behar zuen jendeak eta egia esan pixka bat gure ginean, baina seitu ikusi genuen lauterritan jendea etorri eta plaza bete genuela oso polietan. Urduin jarraitu genuen kalekira osoan zehar, pixkat antolatzen, baina pozik, jendea ikusten genuen oso pozik ziola.
pixka markatu nahiko nuke guraso kapotikan beste herrialde batzutatik etorri dian guraso horiek ze babesa jaso duten bai Flemingen partez da herriaren partez hori ni horrekin gelditzen naiz, ez? Eta era berean beraiek eman digutena kalejira hortan nola sentitu dugun eta zer sentitu ginean, eta emaitza ikusi da, eta emaitza hori ikusita, gogotxu gelditu gara, datorren urtean ere, hobetzera. Eskarrik asko Euskal Herria Hamaika Koloreko jendea material dozen batik. Espero dugu guztia dagoen urtetan. Bagida. Euskal Herria Hamaika Kolore, urrengo materiala, mucho truc. Hori da, eta